Bueno, kaixo, Zazkel gara. E, 2012an hasi ginen, edo, bueno, horra hasi ginen jotzen, bueno, abestiak egiten saiatzen, eta nahi izan genuena izan zen pixka bat, pues bueno, horlako euskal musika eszenan zegoen igual uste genuen utxuneren bat, zegoela horre aniztasun aldetik, eta pentsatu genuen, pues igual, disco musika edo pop musika egin genezakeela, agian etzelako gehien entzuten zen musika momentu hartan, eta orain suposatzen dut ezta. Eta bueno, horre elkartu ginen Asier eta biok, horre pues, Santutxun, eta hasi ginen horre makinatzen, ideiak, eta gero pixkanaka, ba, bueno, ba, joan ziren beste partaideak elkartu. Eta, bueno, egin ditugu, bueno, maketa bat egin genuen. Aseritoren anaiak grabatu zigun. Raulek grabatu zigun, bai. Eta gero disko bat grabatu genuen Kakirekin, Garate Estudioetan. Lehenengo disko, azkenean. Gure lehenengo diskoa 2016 urtean izan zen. 2016 urtean. Eta bueno, orain bagaude, ba, beste hirugarren disko edo disko erdia grabatzen, ze erdi bana egingo dugu Aizkorak Zorroztu taldekoekin. Bai. Eta horretan gabiltza. Bueno, diskoarekin batera, pues, garrantzitsua ere iruditzen zaigu, azkenean gaur egun batez ere, gizarte bisualean eta audiovisualean, pues, bideoklip bat ateratzea, ez? Eta pulamentuz, eta bueno, azkenean pues hor ibili gara gauza bastante provokatzailea, agian ezakit legala izango den egin dugun bideoklipa, baina bueno, espero dugu baiet. Eta disko berri honekin, ba, gure portada hori izango da, bideoklipa hori izango da.